Bueno, nik asko ze gutxiago daukat esateko. Ni Irundik nator, Irun nahiko, bueno, jakingo duzuenez, hiri nahiko erdelduna da, eta guk aztertu ditugun datoak ere modu berean egon gara, egon naiz ni, normalkuntza arduraduna, tutoreak, eta zuzendaritzakoak, eta berritzeguneko Iñaki Biainek ere asko lagundu digu. Eta ikusi dugu, ba, emaitzak, ezta, erabilera aitortu honetan, orain dala bi urtekoak baino hobeagoak izan direla, eta erkidegoko emaitzekin alderatuta, ba, bueno, nahiko antzekoak, ezta? Gero, ikusi dugu baitare gelan, ikaskideekin, 180,25%koa izan dela, eta asko jeisten dela patioan, ikaskideen artekoa. 54%koa da patioan. Eta gero bada datu bat, takit, oso bitxia egintzaiguna, irakasleekin gela barruan 81,25%koa da erabilera, baina irakaslearekin patioan ia 10 puntu gutxiago, ez da? 82,75%koa. Tardu nor, pentsatu gendun agian, eh? Larogeta bi, koma, irurogeta amabostekoa. Eta bueno, hor, ia 10 puntuko aldea da, eta orduan ez dakit, ondo ulertu ote zuten galdera edo, baina bueno, esan behar da, talde hauekin, aurrezkuntzatik, euskera asko landu dala, modu sistematikoan. Hau, iruditzen zaigu gure eskolan ezin dala orokortu, ez da? Hau lagin bada, baina berez txamarra, ez da? Ume hauekin, ikasle hauekin, aurrezkuntzatik euskera asko landu da, eta baita ere lehen eskuntzan lehengo zikloan. Eta nik uste dut oso emaitza onak direla gure eskolarako, ez da? Eta ezin dala orokortu, ez dala eskolako egoera. Eta bueno, guk hemendik ikusi dugu, pues, ez dakite hor patioan, ez da, jolastokian eta jangela garaian, eta hor indartu behar dugula erabilera, zeozer asmatu behar dugula, baditugu gauza batzuk asmatuta, baina itxura denez ez da nahikoa, asko jeisten dalako erabilera, eta gero ba, baitare ikusten dugu ba, landu eskero, ez da, euskera aurrezkuntzatik modu sistematikoan eta plangintza ganorazko batekin landu eskero ba, horrek emaitza ematen duela, ez da. Eta bueno, hau da pixka bat gure irakurketa. Bueno, a ber, erabileraren inguruko datuak ematen ditu ebaluazio diagnostikoak, baina baita ematen ditu ikasleen hizkuntz komunikaziorako gaitasun datuak. Hiru hizkuntzatan. Euskeraz, gazteleraz eta ingelesez. Nire mintegira etortzen dienak, ohituta daude beti adibideren bat jartzen, eta hau beraientzat ezaguna izango da. Erabilera nik ikusten dut, bueno, ba, igeri egitea bezala. Batzuk igeri oso ondo egiten dute txikitatik. Eta zuk errekara botatzen dituzu, edo sartzen dira eta edezki dabiltza. Beste batzuk ez. Irakutsin behar zaie, ikastaroak egin behar dituzte. Orduan, gaitasunik ez duenak zergatik ez daukan aztertzeare komeniko litzateke. Gaitasunen kontu honetan, gu gehien bat erreparatu diogu azterketa egiterakoan, eta batez ere Irunen hori sakonago egin dute, bi konturi. Bat, gaitasun absolutuari, hau da, guri interesatzen zaigun gaitasuna da, euskararen hizkuntza komunikaziorako gaitasuna. Eta beste gaitasun batzutan, alarmak pizten badira, ikasleen gaitasuna espaldimada modu egokian 140-tik gorakoena, ba ez dakigu zergatik, baina euskeran horrelako alarmarik ez da gertatzen.
Datuak nola irakurri eta ez niain naiz hitz egiten, baina datuak nola irakurri eta datuak nola ematen dituzten hori guztialen Paulok aipatu duen txosten horretan egongo dira, txosten hori zitezean egongo da eta berriz ere, ba berritzeguneko aholkulariarekin ere hitz egin laguntza behar baduzu. Orduan, alde batetik gaitasun absolutua, baina beste gauza oso interesgarri bat eta hori da hiru hizkuntzen arteko gaitasun erlatiboa, zerri buruz ari gara. Bueno, badirudi hizkuntza batean gaitasun ona duenak, bestetan ere antzeko izan behar duela. Eta kuriosoki ez da hori gertatzen. Datu hauek bai, horrelako gela bakoitzaren datuak horrelako zerbait, horrelako marrazki badute, ez? Hau ikasle bada, hau beste bat, hau beste bat. Hau da, euskeraz duen hizkuntz gaitasuna eta ikusten dituzue hiru tramo daudela. Tramoietako ikasle bakoitzaren emaitzak ez daude osorik tramo batean, batzuek ikusten dituzue bi tramoren bitartean daudela. Orduan, zer egin dugu? Egin duguna da zerrendak hartu, emaitzak nolabait ere itzuli eta bakoitzari zenbaki bat eman. Honek edukiko luke euskerazko gaitasunean, hau gorria zera da, ez bajua? Bai. Ba, honek izango luke bat, hemen eukiko luke erabaki beharko zan bat edo bidan, hori guk erabakiak hartu genituen tita, eta hemen ere erabaki beharko litzake bat edo bidan. Honek izango luke bi gaitasuna, gaztelaniaz bi gaitasuna argita garbi, eta ingelesez bi gaitasuna. Eta hori guztiak hartuta, datuak horrelako plantilla batera pasa, eta kontxo, ba, gauza kuriosoak. Kuriosoak ikusten dira eta hori da, hain zuzen ere gaitasunei buruz ikastetxetan aztertu dutena. Haranen ikastetxean ikusten du sakonago aztertu duzuela, eta bueno, hemen azteko oso argi dago, onena izango litzatekeela, iru izatea danak, baina hori ezinezkoa da. Hau da, danak oso gaitasun altua izatea euskeraz, gazteleraz eta ingelesez. Olakoak, datu hauek ez dira benetakoak, baina olakoak bakarra dago. Beste batzu badaude euskeraz oso gaitasun ona dutena, baina beste bietan oso bajua. Datu horiek aztertu dira. Haranek bere ikastetxean ikusi dutena kontatuko du. Bueno, dana dela, esan behar da, hasi baino lehen, proba hauek, aurrentzako, laugarren mailako aurrentzako gogorra direla, ez da? Diagnosi proba, kanpotik datoz, azterketa moduko bada, azterketa bada. Orduan, bueno, irakasleak proba egin baino lehen, pixka bat aurrak trebatu zituzten, bai ordenagailuan, bai, eta dira, entzumen proba bat, era irakurketa proba bat, bi horiek dira, ez da? Eta bueno, orduan pixka bat trebatu ikasleak horretan, eta gero, zer ikusi dugu. Sorpresa handirik ez da egon, eh? Pixka bat espero zitekena hori atera da. Egon dira salbuespenak, ez da? Baina bueno, gutxi gora bera espero zitekena atera da. Ikusi da adibidez, ulermena, hori nahiko kostata, horre izan dituztela zailtasun gehiago. Ez da ikasleek horre izan dituzte. Gero, ikusi dugu aur gehienak erdiko mailan daudela. Bai euskeran, bai gazteleran eta bai ingelesen. Sorpresa izan da, irakasleek espero zuten emaitza hobeak gaztelanean eta ez, hor erdiko mailan daude baita ere. Ez da ikasleak. Orduan, horrekin pixka bat gehiago espero zan. Karo, baina gauza bada kaleko gaztelera eta beste bada gaztelera eskolako hizkuntza jasoa edo, ez? Eta hor, sorpresak egon dira. Eta gero, hor ikusi dugu baita ere, aur batzuk oso-oso gaizki, hasierako mailan, hiru hizkuntzetan. Eta hor, badaude, premia bereziko aurrak, eta enfin, badaude beste faktore batzuk. Eta hor ere, islatu dira faktore horiek, ezta?
Eta baina hori orokorran hori ikusi dugu. Gehientsuak daudela erdiko maila horretan. Bi. Euskeraz bigarren zea horta, gazteleraz ere eta ingelesan ere. Eta bueno, hortik atera ditugu konklusio batzu, claro, aski ote da hori ikasketetan arrakasta izateko eta ez dakigu aski da nala ez, baina iruditzen zaigu ez dala aski, ez da. Ta orduan hor ikusten dugu gauzen artean da hizkuntza plangintza ganorazko bat behar dala, ondo zailkatu edukiak eta landu, ez da? Eta trebatu ikasleak. Oso hori zor diegu ikaslei. Gero baita ere oso importantea dela etengabeko ebaluazioa, ez? Hau lantzen ari gara, jasotzen ari dira, eta gero, ez dakit nola, baina agian, ez dakit asmatu beharko dugu zeozer aurrak euskeraz seguru eta eroso senti daitezen, da, ez dakit, ez? Orduan nik uste dut, badugu lazer atera irakurketa ontatik, ez da? Eta galdera batzuk ere bai. Eta bueno, hori da nik uste dut merezi duela aztertzea eta ikustea, ez da? Eta horre tutoreak oso modu positiboan baloratu dute lan hau, eta interesgarria da gero neurriak hartzeko eta ikasleekin ere interbentzioak egiteko. Eta Zumaian ere egin dugu antzeko prozesua, eta horrelako taula batek erten zigun, ez? Hor dauzkazue, hasi iru zuen ezkerraldean kokatuta, eta bat zuen eskuinaldean kokatuta, eta tartean perfil guztiak, ez da? Perfil asko dira, eta horiek, bueno, pixka simplifikatuta, horrela geldituko litzateke kontua. Hor jarri ditut, bost soslairik nagusienak. Ikusten da nabarmena, BBB nagusia da, ez? Nabarmen gainera, proportziotan, bai euskaran, bai gaztelanian eta bai ingelesean, erdi maila daukaten ikasleen perfila da, gehiena daukaguna. Gero datoz, euskaran hobeto moldatzen direnak beste bizkuntzetan baino, eta gaztelaniaz, okerrago moldatzen direnak euskeraz eta zera baino, bi izango litzateken hori. Hor kontuan hartu behar da, bueno, nik uste dut batez ere herri euskalduna dela, eta ingeleseko probak, ez daukala gaztelaniakoaren maila, errazagoa dela orduan, bueno, errazagoa dela nola betere, erdi mailara iristea ingelesean. Eta gero, bueno, bai badaude iru-iru-irukoak, eta baita beste muturrekoak ere, ez da? Aniztasuna beraz. Hortikan, ze... Bueno, pixkat beste datuak zehatutan saltxeatzen hasita. Zenbat ikasle dute maila nahikoa ikasgai guztietan. Beraz, erdi maila gutxienez, bira, hiru hizkuntzetan zenbat ikasle iritsi dira. Ehuneko 48 dute hizkuntza guztietan maila nahikoa erdi maila, ez da? Hizkuntza batean arazoak edo maila oinarrizko maila hori daukatenak 126 izango litzateke, bi hizkuntzetan oinarrizko maila soili daukatena 108 da, eta hiru hizkuntzetan oinarrizko maila daukatenak 108 da baita ere. Bueno, orduan esan dezakegu oinarrizko maila etik gora, maila, erdi maila hori lortu dutenak, berdia baino gehiago dela, iaia 160ra gerturatuta, ez da? Eta hizkuntza bakarrean arazoa dutenekin, desente igoko litzateke kontua. Eta honek aurrera egin beharko luke, hori da. Irakasleke, bueno, Arantxake esan bezala, irakasleke ere, bueno, orokorrean, errealitateren isla dela uste dute, hemen, bueno, topatu zituzten datu horiek. Kurioso da, zuenean espero zutela gaztelanian maila aurreratuan iruko gehiago topatzea, eta gurean kontrakoa zen euskeran espero zuten maila aurreratuko ikasle gehiago egotean, baina bueno, oraingoz nahian beharko du, ez? Ebaluazioan lortzen dugun.
Eta bestalde batetik ingeles maila honak ere harridura sortu du hor, bueno, hainbat arrazoi ematen zituzten, batetik azterketaren maila, bestetik akadea. Azterketa eredua, bueno, test modukoa izatea ebaluazia eta orduan, bueno, ba, asmatzeko aukera gehiago izatea ere, ez? Azkinen ABC eta bueno, ikasle batzuk egiten dute, eta tutore batek esaten zuen, hemen maila onegia dago. Nire gelak zeukan mailarekiko, ezta? Orduan, bueno, horregatikan ere ebaluazioko emaitzak batzutan. Eta beste bat, bueno, akademietara jende asko joaten dela eta horrek maila ingeleseko maila akademiko hori, ba, akaso igotzen duela, ezta? Gertatzen zaiguna da baita ere, gure aurrak oro har euskaldunak direla, baina kaleko euskera hitz egiten dute eta kaleko euskera ez da hizkuntza akademikoa. Orduan hor bai ulermen mailan, lexikoan eta bai adierazpenean ere koska handia dago, ba, herri edo kale hizkeratik eskolan eskatzen zaien mailara, ez? Zer landua hor badago. Nola indartu, nola hobetu lortutako neurri horiek? Bueno, batetik, hasiera maila daukan ehuneko 26 hori identifikatu zeintzuk diren eta bultzada ematen saiatuko ginateke. Irakurketa plana abiatu, hori ja asmoa daukagu sartuta hizkuntza proiektuan, eta ulermen teknikak ere hobetu, ez, askotan horre erren ibiltzen baitira, eta gero, euskara maila aurreratu hori, ea ehunekotan igotzeko aukerarik badaukagun, ehuneko 23-tik goruntz. Eta besterik ez.